duela 6 urte, ongi etorria egin genizuen hezkuntzara. It's time for me to face my fate and follow my heart. Badirudi, atzo sartu zinetela lehen mailako klaseetan, eta zuen aurpegietan alaitasuna, urduritasuna, beldurra nabariak ziren. Denbora igaro da, eta gaur, agur esateko momentuan, berriro ikusten dugu etapa berri bat hastearen beldur, urduritasun eta poz horiek. Urte hauetan hasten ikusi zaituztegu, ez bakarrik ezagutzan, baita pertsona gisa ere, eta une asko partekatu ditugu elkarrekin. Momentu honek zoriontsu egin gaituzte. Txarrek gehiago batu gaituzte, eta okerrenek beti altzatzen eta aurrera egiten irakatsi digute. Hezitzaile asko izan gaituzue zuen ondoan egunero gaur amaitzen den etapa honetan. Eta egen nuen aukera galdu nahi zuei ezkerroneko eta animosko hitz batzuk eskaintzeko. Kaixo ekipo, hemen gaude nire 3. hilabeteko laguntzailearekin. Gaude 3 hilabete honetan erabili dugun materiala gordetzen, bale? Ziur badakizuela ze materialeari buruz nagoen hitz egiten, bale? Oso material berezia izan delako 3. hilabete hau. Besterik gabe, pena handia izan dela zeuekin agur normal bat egin alizatea, baina gutxienez jakin dezazuen zeuen bideoak ikusten oso ondo pasatu dudala. Nire 40 aldia asko errestu duzue bideoekin, eta besterik gabe, ea irailean ikusten garen, eta zor dizuedan musuak eta zor dizuedan besarkada horiek eman aldizkizuedan, bale? Musu handi bat, eta oso ondo pasau da, irailean ikusiko gara berriro. Kaixo kuadrilla, bueno, agurtzeko momentua heldu da, datorren kurtsoan 2. hezkuntzara pasatuko zaretelako, etapa aldatuko dozue, eta bueno, nire partitik oso gustura egon nintzela pasadan kurtsoan zuekin guztiokin musika partekatzen eta musikaz gozatzen. Eta, bueno, hori, udaz gozatu, mesedez, merezi dozuelako egin dozuen lan ikaragarriagatik. Eta laster gaude, bale? Musu handi bat, eta zaindu. Agur! Kaixo talde, zer moduz? Bueno, ezin dut sinetsi lehen hezkuntza amaitu duzuela. Zorionak urte hauetan egindako esfortzuagatik, batez ere azken urte honetan badakidalako oso gogorra izan dela, baina bikain egin duzue. Hurrengo urtean DBH-ra zoazte, baina gogoratu lehen hezkuntzako irakasleok hemen gaudela eta edozein gauza behar baduzue, badakizue non gauden. Musu erraldoi bat bidaltzen dizuet, eskerrik asko eta laster arte. Agur! Bueno, 6. maila, zorionak onarte heltzeagaitik, egindako esfortzuagaitik eta batez ere disfrutatu datorkizuen etapa berriagatik eta zoriontsu izan, topera disfrutatu eta placer bat izan da zuekin lan egitea. Qué rápido se pasa el tiempo, ¿eh? Os estoy viendo aquí las memorias. ¿Os acordáis que estuvisteis conmigo en lengua y matemáticas en segundo? ¿Y os acordáis del día que hicimos el teatro en el salón de actos? Sois una promoción fantástica. Baina lehen hezkuntzako etapa bukatzen da. Eta datorren urtean ja DBH-en egongo zarete. Etapa berri bat, baina aventuras beteta. Zoriontsuak izan, hemen zaudete, baina nire bihotzean barruen bai. Musu handi bat. Maite zaituzte. Kaixo, zer modu zaudete? Bueno, laster DBH-era ez da?
Ze azkar pasatu dan denbora. Duela gutxi geunden 3. mailan elkarrekin. Eta zenbat momentu ona pasaituko elkarrekin, ezta? Baina, bueno, beste une bat heldu da, eta orain ja nagusia zarete, eta badakit primera legongo zaretela debeatzen. Dela den, honen ahopa dizuet, eta ezaztu maite zaituzte dela. Bale? Torri bizitan, mesedez. Musualidad, edo? Kaixo, nire neskamuten maitiak, begira, ze txikiak eta zein ederrak. Orain nagusiak zarete, LH amaitu da zuentzako, baina PBH gazteko prest? Noski baietz, nagusiak eta arduratsuak zarete jadanik. Mesedez, ikastetxetik ikustean, agurtu, badakizue oso despistatua naizela. Bezarkada handi bat zuentzako, eta osiarte, gongo gara. DBH-era bidean, Nork esango zauen? Orain dela urte batzuk 3. mailan orain gogoan daukat. Lehengo egunean, gorputz hezkuntza emoten zatu nintzenean, batzuek oraindik ez hitzezkizuen oinak lurrera heltzen, eta dagoeneko begira. Gero batzuekin, tutore moduan, harreman estuagoa, momentu onak, batzuk egin onak, baina guztia kontuan hartun da, uste dut, oso esperientzia polita izan genuen elkarrekin, oso oroitzapen onak daramatzadaz nirekin, espero zuek ere, aurrera jarraitu ala, nitaz gogoratzen jarraitzea patsabietatik agurtzen, eta ezin dizut gehiagorik esan. Espero dudala zuen etapa berria ahalik eta hobetoen hastea, agian bidean elkar gaitezke oraindik, eta hori, zoriontsuak izan zaitezie hemendik aurrera, ez ahaztu gutaz, eta musu handi bat. Agur! Kaixo talde! Zelan? Zorionak egindako lan bikainagatik. Benetan, zorionak. 5 edo 6 urte igaro diren nirekin egon zinetenetik, urte asko izan dira, azkar pasatu dira bebai, eta, harro eta posik sentitzeko modukoa. Bai, zorionak. Etapa desberdin bat ezagutuko duzu gutxi barru, iraietik aurrera, DBH-era pasatuko zarete, baina gauzak ez dutuzte asko aldatuko direnik. Guk, zuen irakasleok, bebai oso harro sentitzen gara, izan zarete talde bikaina, eta, jakin dezazuen beti egongo garela zuen ondoan laguntzeko edo zertarako. Bai, zeozer behar duzuenean, badakizue, gure ateago eta hor egongo gara beti. Musu handi bat, ondo segi, ondo jarraitu eta merezitako porretan primeran pasa. Zorionak eta aiztera arte txapeldunak. Aio! Kaixo neska mutilak, badaki denbora gutxi egon garela batera, baina oso gustura gonez zuekin eta asko disfrutatu dut. Lan izugarria egin duzue denbora honetan. Orain, kurtso amaitzear dago, beraz, asko disfrutatu dudan, ondo pasatu, pila kargatu eta animo asko hurrengo urtera begira. Zuentzako aldaketa handia izango da, baina ikusiko duzu zelan, edertu egingo duzuen eta dena oso ondo joango den. Animo asko eta besarkada bat. Agur! Kaixo, zer moduz? Zelan zaudete? Eta zureak ondo espero dut. Honen ahopa dizuete behatzen, eta bizitzan ere bai. Muxo galde bat, eta lastera arte. Kaixo, agur esateko momentua iritsi da. Agur baino, lastera arte. Seguruenik etapa berri honetan momentu hunkigarriak bizi izango dituzuela. Begirunez, ez ahaztu gutaz. Eguna heldu da, ja bukatu duzue 6. maila. Orain gogoratzen dut 3. mailan elkarrekin hasi ginenean, eta
esan behar dizuet, urte asko pasatu direla, eta, gustora egon gara bai. Abesti hau jo dizuet, asko maite zaitu darako. Asko maite zaituzte darako guztiak. Bai. Pertsona bakoitzan hasten banaz pensatzen eta asko maite zaituzte, benetan. Orain arte andereño, baina oraindik aurrera, laguna, ja. Orduan ikusten banauzu hortik, agurtu eta beste hori gauza garrantzitsu bat esan nahi duzuete, nire laguntza behar baduzue, etorri nire gana eta eskatu laguntza, ez bakarrik laguntza, bai emateko noiz behin gabezarkada bat edo kontatzeko zelan doaz gauzak, bai. Eta orain zer esango dizuet, oporra hauetan disfrutatzeko pilo bat, eta beitu, orain, lehen egin genuen moduan, hartu eguzkirako betaurrekoak, hartu txanoa, eta disfrutatu pilo bat oporra hauetan. Oso zoriontsuak izan, benetan, asko maite zaituztet. Agur. I'm coming home, I'm coming home, I'm coming home. I'm coming home, I'm coming home, I'm coming home. I'm coming home, I'm coming home, I'm coming home. I'm coming home, I'm coming home. Hello, my darlings. I know you have been waiting this moment for a long time. Today is the last day of these 2 years we have spent together. First of all, I want to apologize if I have ever told you or done something to you that has bothered you. I sometimes make mistakes, I'm sorry. I want to thank you for everything you have taught me. You are really good teachers, and I still have to improve as a teacher. I try to give you my best every day. Besides English, science, and crafts, I hope I've transmitted my attitudes to you. Always keep learning, keep working hard, good luck in life, enjoy this summer, and remember that this is just a see you later. Kaixo, ikusten duzu hemen olentzero eta sorgina borrokatzen ari direla. Olentzerok esaten du zuek oso jatorrak, oso langileak, oso zintzoak eta oso majoak zaretela. Sorginak esaten du, maltzurra, gaiztoak zaretela. Bueno, nik egon naiz ikusten batek eman dituen argudioak eta besteak eta geratuko naiz olentzeroekin sentitzen dut sorgina. Bai, agurra esateko, berarekin esango dizuet, ondo joan daitezela gauzak, eta hori bai. Datorren urtean patiotik ikusten gaituzuenean, agurtu, mesedez. Venga, sorte on, kuadrilla, ondo pasa. Epa talde, iritsi da agur esateko ordua. 2 urte ondoren, esan behar dut plazer bat izan dela zuekin egotea. Momentu izugarriak pasa ditugu elkarrekin. Ondo izan, hoberena opa dizuet, eta badakizue. DBH-en zaudetenean zerbait behar baduzue, hor egongo naiz, zuek laguntzeko prest. Zaindu zaitezte, eta agur! Kaixo kuadrilla, agur esateko momentua ailegatu eginda. 6. maila eginda, lehen hezkuntza osoa amaituta, eta DBH-era joango zarete. Egia zan holan amaitzea kurtzoa ez da bat ere erraza izan, badakigu, eta eguna bezala nahiko tristea bebai bada holan agurtzea, baina ez ahaztu, ekaitza eta gero beti eguzkia irtetzen da. Niretzako elkarrekin bizi izan ditugun momentuak astezinak izango dira. Eskerrik asko bihotz-bihotzez, zuen barrengatik, zuen esfortzuagatik eta zuek niri emandako eta irakatzitako gauza guztiengatik eta barkatu noizbait espadizuen lagundu edo espadizuen entzun behar zenuten moduan. Etapa berri bat hasiko zaretena, nik onena opa nahi dizuet.
ezaztu bizitza honetan importanteena dela zoriontzuak izatea, beraz, zoriontzuak izan. Eta gehiagorik ez, animo, aurrera beti, gaurko da urtengo lema esaten duen moduen zerbait oso handia egin, kapazak zaretelako, eta hemen naukazue behar dozuenerako. Beti zuekin. Musu, erraldoi bat guztiontzako. Laster arte. Ikusten dozuenez, gutako bakoitzetik zehozer eramaten dozue. Eta gutako bakoitzaren barruan ere arrasto garrantzitsua uzten dozue. Gogoratu hemen behar dozuenerako jarraitzen dugula. Eta eza ahaztu. Beti aurrera, beti zoriontzu.